Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur abenduak 20 ostirala bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Sergio Aiukarrekin egongo gara, BSH-ko langilea dena. Enpresa alemaniarrak 6 hilabetetan eskirotzen kokatua dagoen BSH lantokia itxiko dutela iragarri dute, eta honen inguruan hitz egitera dator Sergio. Eta beste alde batetik, Garazirekin egongo gara hizketan Atortxurrokeko antolatzailea dena. Abenduaren 28an neguko azken edizioa ospatuko da, eta 2025ko uztailean Lakuntzan azkeneko edizioa izango da, eta honen inguruan hitz egitera dator Garazi. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1917an, Lehenengo Mundu Gerrara borrokara joateko errekrutamenduaz egindako erreferendumean ezezkoa gailendu zen Australian. Urte batzuk geroago, 1936an, Prim General Espainiarraren estatua eraitsi zuten Bartzelonan. Egun berean, baina 1973an Carrero Blanco hil zuen Madrilen etaren txikia komandoak. Eta bukatzeko 1989an Ameriketako Estatu Batuek Panama inbaditu zuten. Gaurko eta asteburuko agenda errepasatuko dugu. Ostiralean Bernard Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae diskoaren aurkezpena egingo da. Danserie Ensemble musika taldeak Bernard Etxepare 1545 Lingua Baskoun Primitiae disko liburuaren aurkezpena egingo du, Koldo Azkona taldekidearen gidaritzapean. Arratsaldeko 7:00 Karrikirik eta Zaldiko Maldikok antolatuta Zaldikoren egoitzan. Larunbatean, Juku eta Himalaiako Lorea filma ikusgai egongo da Zibibox Juslarrotxan. Aurrentzako Juku eta Himalaiako Lorea pantailaratuko dute Arrotxapeako Zibiboxean arratsaldeko 6:00. Munduko mendi garaiaren tontorrean bizi da eguzki argi garbienaz elikatzen den landarea, Himalaiako Lorea. Juku sagutxoak familia atzean utzi eta betiereko argia duen lore horren bila abiatuko da bere amamari eskaintzeko. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Caritasek hartatutako pertsonen erdiak etxebizitza partekatuetan bizi dira. Bazterkeria larrian dauden 10 familiatik 9 etxebizitza arazoak dituzte. 4.000 pertsona baino gehiago joan dira erakundera. Argazki nagusian, epaia ezagutu ondoren Giselle Pelicot Avignongo epaitegietatik irteten. Titularrean, sexu indarkeriaren biktima baten duintasuna. Giselle Pelicotek sexu erasoen aurka borrokatzen saiatzeko deia egin die emakumeei eta gizonei. Senarrari 20 urteko zigorra ezarri eta ura bortxatu zuten 51 gizonei beste zigor txikiago batzuk ezarri dietela jakin ondoren. Hori koloreko berrietan alde batetik Oroz eta Sanzet eskola arteko 2 irudien aurrez aurrea. Beste alde batetik itzuliak Nafarroako etapa bat izango du irailaren 2an. Ezkerreko berrietan batetik Iruñeko kontuen egoera ona bermatzen du Nafarroako kontuen ganberak. Bestetik EAJak eta Junstek energia handiei zergak ezarri dizkiete. Jarraian Abalosek Guardia Zibila salatu du korrespondentzia eteteagatik. Eskuineko berrietan alde batetik parlamentuak aurrekontuak onartu ditu goranzko inbertsioekin. Beste alde batetik zerga erreformarako argi berdea hobekuntza berriei irekia. Jarraian Iruñak bere kirolalien mailaz arrotzen du. Azkenik Azpilagainak erretiroa hartuko duen kabeza doktoreari agur esan dio. Diario de Navarraren titular nagusian sexu askatasunaren aurkako borroken eta delituen gorakadak nabarmena izan du Nafarroan. Kriminalitatearen hazkundea estatuko batez bestekoaren gainetik dago.
Argazki nagusian, kaleek asfaltu berriak beste irudi bat dute. Langileak normaltasunez ireki aurretik amaitzen dituzte lanak. Titularrean, Iturrama obrak sufritzen ari da. Merkatariak kexu dira data sentikorretan eragiten dietelako salmentei. Ezkerreko berrietan alde batetik Nafarroko aurrekontuak onartu dituzte Bildurekin egindako itunari esker. Beste alde batetik Caritasek prestazioak baino laguntza gehiago eskatu du migratzaileentzat eta etxerik gabekoentzat. Jarraian fiskal nagusiak ez du filtrazio egunetako mezurik. Goiko berrietan ezkerrekoan Susundegiko langileek laguntza eskatu dute. Eskuinekoan Sendabiba Belagoa itzuliaren Nafarroako etapa irailaren 2an. Gararen argazki nagusian Gisel Pelikot Avignongo zigor auzitegitik eskoltatuta ateratzen da epaia ezagutu ondoren. Dominik Pelikot 20 urteko gehienezko zigorrera kondenatuta. Dominik Pelikoti 20 urteko kartzela zigorra ezarri diote, ahalik eta zigorrik handiena, eta gainerako akusatuak ere errudunak direla uste du, naiz eta kasu batzuetan fiskaltzak eskatzen zuenarekin alderatuta zigorra murriztu. Erdiko berrian MSF-ek eta HRV bikoitzak genozidioaren eta garbiketa etnikoaren zantzu argiak ikusten dituzte Israelen aldetik. Ezkerrekoan, zerga energetikoa ez jarraitzeak 67 milioiko galera ekarriko dio EAEri. Beheko gainontzeko berrietan, alde batetik Txomin Castellsen hitzetan, autonomiaren aldeko giroa nabari da. Beste alde batetik Ernaiko isunen testu inguruan, epaiak Lakuako segurtasun sailaren arbitrotasuna frogatzen du. Jarraian Putinek bularra atera du Ukrainean, Sirian gertatutakoa ukatu du eta misilen dueluari erronka bota dio AEBrentzat. Bukatzeko 2025ko itzulia, Sendabiba eta Belagoa arteko turismoa, itzuliaren usainarekin Bilbora itzultzean. Berriaren titular nagusian, lan artistikoaz bizi direnek hilean batez beste 1027 euro irabazten dituzte. Euskal kulturgileen lan baldintzen inguruko inkesta egin du Lanartea elkarteak. Artistak prekatiritatean bizi dira eta kultur politikak nola aldatu proposatu du. Kultura ogibide dutenen 42,7 jardun artistikoa uztea pentsatu dute azken urtebetean. Argazki nagusian, Gisel Pelikot biloba eta abokatuak ondoan dituela, atzo Avignongo auzitegian. Honen hitzetan, ez dugu guk lotxatu behar, haiek baizik. Goiko berrian, farmaziako doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikerlaria den Gorka Oriberen hitzetan, 3D bioinprimaketa teknika egokia izango litzateke hainbat arazo tratatzeko. Beheko berrietan, alde batetik Nafarroako inoizko aurrekontu handiena onartu du parlamentuak. Gobernuko alderdien botoek eta EH Bilduren abstentzioak bide eman diete aurrekontuei. 5.974 milioi euro inbertsio eta gastuetarako. Beste alde batetik, etxeko langileen lanorduak erregistratu egin beharko dira hegoaldean. Jarraian, gizonen Espainiako bueltako 2 etapa Euskal Herrian egingo dira 2025ean. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako gobernuak torturak jasandako beste 2 biktima aitortu ditu. Nafarroako gobernuak ofizialki aitortu ditu gure lurraldean giza eskubideen urraketa larriak jasan zituzten estatuaren indarkeriaren beste 2 biktima. Hitzez hitz aitortzen die Albertu Goñi Diezi eta Jose Aldasoro Jauregiri motivazio politikoko biktimak direla. Eskuineko berrietan, goikoan hezkuntzak igogailu soziala izan beharko luke, baina ikasle asko eskaileretatik bidaltzen dira. Elkarri laguntza taldeak hezkuntza arloan, pobrezia arriskuan eta bazterkerian bizitzen diren txikiek dituzten oztopoak salatu dituzte. Hezkuntza doakoa da, baina gehigarri gehiegi ditu. Behekoan, iutz taldeko kideen hitzetan, estiloan hitzeko abestiak jasotzen ditu esperoan disko berriak. Markel Flores, Josu Arizaleta eta Julen Izkuek osatzen dute iutz taldeak beren lehenengo disko luzea kaleratu du. Kaixo eta ongi etorriak, lehen aipatu dugun bezala, Sergio Aiukar BSH-ko langilearekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon.
Bueno, hemen aurrera baino gaizki. Bai, pentsatzen dut, dolaz egun batzuk, 6 hilabete barru, BSH eskirotzeko fabrika itxiko dutela iragarri dute, ezta? Eta nola jaso duzue berria? Gaizki joan den astelenean, goizeko 10 erditan, etorri ziren Alemaniako gerentziako bi gizon, eta aurkeztu zuten, ziguten berri, itxiko zutela lantegia, eta 655 pertsona kalean geldituko zirela bai. Eta espero zen duten, edo? Ez. Inola ere inork ez zuen hau espero. Ez zen ekiten nola zegoen egoera, enpresaren egoera? Bai, egoera ez larrian, produzio gutxi, volumen gutxi genuen, genera matzan 2 urte erterekin. Eta, urte honetarako aurkeztuta zuten beste erte bat eskatuko zutela, baina inolaz ez genuen pentsatzen horrelako neurri garrantzitsurik hartzea. Igual, ere baten esperoan egon gintezken, baina horrelako itxiera eta 650 pertsona kaleratzea ez. 650 eta gero ondorioz, beste subkontrata eta gurekin lan egiten duten beste 300 edo 350 pertsona ere kaltetuta izango dira bai. Eta nola iragarri zuten berria, joan zineten lanera eta bertan esan zuten edo nola egin zuten? Bai, eskatu zuten bilera extraordinario bat eta paper bat irakurri zuten 10 minututan eta erreakzio gabe, gelditzen zara hain kolpetuta, hartu zuten, kotxean igo eta alde egin. 10 minututan izan zen dena eta hortik aurrera pentsa. Eta orain nola dago giroa langileen artean? Orain langileak dauden, haserre, zuten ere inor pentsatzen, egoera larrian egongo diren familia asko daude eta momentuz lehenengo kolpea haserrea eta orain jendea animoarekin eta lan egiten, atzo ziren pankarta jartzen, jende asko animatu zen laguntzera eta hor gabiltza orain, ez dakit, da momentu arraroa gaizki, baina animatua lan egitera eta egoera honi buelta ematera, baina una mezcla de emozio askera ez. Eta Alemaniako zuzendaritzak esan du eskirotzeko planta lehiakortasun gutxi daukala eta horregatik itxiko dutela. Hau egia dela uste duzu? Bai, guri esan zigutena hori izan zen. Nafarroako gobernuari eman zizkion arrazoiak, izan ziren beste batzuk. Merkatu kuota galdu zela eta sobrekapazitate arazoa zela. Momentu honetan ez daukagu inolako, ez dugu eduki beste kontakturen bat enpresarekin, deitu diogu baina momentuz ezin duela esan du, eta hori ez da horrela zen. Azkenean, multinazionalak diruaren buru dira eta hemen BSH Espainiar arloan irabazten ditu 60 milioi urtero media. Urte honak 17, txarrenako 27, baina beti izan ditu benefizio handiak. Eta 3 lantegi ditu Espainiar estatuan, 60 milioi media horiek 3 lantegietatik atertzen dira, hori argi dago. 3 lantegiak dira rentableak, baina kontua da dela deslokalizazio hutsa. Lan baldintza txarrago eta soldatea txarragoak dituzten lekuetara emate dituzte eta merkeago fabrikatu, hori argi da, deslokalizazio hutsa. Orain BSH-ek esan du produkzioaren zatirik handiena Polonian eta Turkian dituen lantegietara bideratu nahi duela. Zergatik uste duzu gertatzen dela hau? Hori gertatu izan da, azkeneko denboraldian gertatu izan da, horregatik hori da gure volumenaren jeitsiaren arrazoia.
desbiatu dituzte produzioak Turkia eta Poloniara. Hemengo supermerkatuetan ikuste ditugu gure frigorgailuak, baina Turkia eta Poloniako etiketekin. Eta zure ustez zein da dagoen arazoa? Eta, enpresa, fabrika... Arazoa volumena da. Orain dela 3 aste, azkeneko trimestralean, jartzen dizkiguten arlo gehienak berdean zeuden. Eta falta zaiguna da volumena, baina, volumena beraiek kentzen badigute Turkia eta Poloniara eramateko, hori deslokalizazio hutsa da. Eta hitz egiten ari ginen, enplegua mantentzeko behar genituen hozgailuak ziren 70.000. Iruditu daiteke asko, baino Alemanian egite dituzte 1.000.000 eta piko, Turkian 500.000, 600.000, 70.000 aparatu multinazional hauentzat ez da ezer. Hori da behar genuena enplegua mantentzeko, baina hortatik pasatu gara, hontara itxiera eta 650 kaleratze. Eta ixteko moduan ikusten duzu fabrika? Ez dakit, azkenean horrelako erakundeak hartu dituzten erabakiak, baina, uste dugu, bai, pixka bat apretatzen bazaio, kontua da hori, 70.000 aparatuekin, ez daukagu ez da erterik, ez da ezer, eta lantegia guztiz bidezkoa da, bai. Eta zer suposatuko du hainbeste langile kalean geratzeak? Egoera larria guztientzat, azkenean plantillaren adinearen erdia da 50 urte, eta orain egoera honekin 50 urterekin karean geritzea da oso egoera larria guztientzat. Eta gero daude kasuistika asko, 650 pertsonen artean kasuistika asko daude. Soldata, familia askotan, etxeko soldata guztia, aita eta ama lan egiten dute lantegian, aita eta ama separatuak ere, soltera asko, kasuistika asko dago, baina guztiak larriak. Eta gainera, adinaren arabera ere larriago bihurtzen da, ez? Bai, hori 50 urteko mediarekin, urte adin txarrena da jalean gelditzeko. Urte asko falta zaizkizu oraindik jubilatzeko, baina ez zara ingaztea, ez? Norazoa, ez, eta gainera jende gehiena daramatzagu 20-25 urte hor lan egiten. Ez dugu beste gauzarik egin, orduan ditzen gara egoera egoera oso larrian, bai. Eta gero, Nafarroako gobernuak esan du ez ustekoan harrapatu dituela berriak, ezta? Eta, zer erantzun izan du honek? Badirudi baietz, egia esan guri bezain harrapatu die behiarei uste dut eskutitz baten bitartez, iritsi zaien berria. Gure amarteritan eman ziguten, beraiek uste dut pizka geroago, eta eduki zituzten kontanturen bat, baina esan zuten gainera, orain dela 5-6 hilabete, eduki zuten kontantu bat, eta esan zieten kontatzen zutela eskirozekin lasai egoteko, eta etorri zitzaiko, lasai gelditu nahi, esan digutela eskirot kontutan hartuko dutela eta aurrera doala. Eta beraiek uste dut ere harrapatu dituztela sorpresa. Gainera, esan dute duela hilabete batzuk laguntza eskaini zietela, ezta? Nola barkatu? Nafarroako gobernuak laguntza eskaini zietela Alniako enpresari, eta zergatik ez dute erantzun, ez? Ez dute inolako erantzunik eman, eta hauek horrela montatzen dira. Guia ohituta gaude hauen jarduerari eta hau eta normala da. Guri oraindik ez digute ez gaituzte hartu. Esan hurrengo egunean esan genuen nahi genuela guztienez Espainiako
gerentziarekin kontaktua izan eta momentuz ez daukagu izan. Eta, Nafarroako gobernuak uste du oraindik saihestu daitekela itxiera, zuek hala uste duzu ere? Bai, horretan gaude, esan dizudan bezala, kontua da volumen txiki baten igoera eta horrekin enplegua mantendu. Eta uste dut hortan tinko mantendu behar dela guztiak, baina Nafarroako gobernua batez ere. Eta gero, hori ez badoa aurrera, planteatu zuen reindustrializazio planen bat egitea, eta agertzen moduan, eta hori prozesu berezia izango dela, baina hortan gaude momentuz, uste dugu volumen arazo txikia dela, eta hortan egon behar gara bai. Atzo edo duela bi egun BSH-ko lan batzordea elkartu zen Nafarroako gobernuarekin, ezta? Solasaldi bat egin zuten, eta zer hitz egin zen honetan? Hori, orain izan zuena, gutxienez gutxi gora bera hori izan ziguten, goizean enpresarekin eduki zuten kontaktua, baina Espainiako gerentziak ez dauka autoritatea negoziatzeko, eta Nafarroako gobernuak behar du desizio poterea daukan pertsonal batekin hitz egitea aurrera eramateko edo gutxienez argitasun bat, pixka bat jartzeko egoera honetan bai. Osea, Alemaniako zuzendaritzarekin kasu honetan, hitz egin behar da. Bai. Eta negoziatzeko prest agertu dira, ez, zuk erantzun? Entzuteko prest, guri saldu zutela, entzuteko prest zeudela, Nafarroko gobernuari berdina esatu dutela eta hartu dute negoziaketa bidea edo epea irikitzen dela uste dute, ikusiko dugu, nola jarduten diren hauek. Eta bitartean langileak kalera atera zarete, ezta? Eta, atzo parlamentuan egon zineten, okerez banago? Bai, asteartean uste dut, bai. Eta zer moduz joan zen? Ondo, jende pilo bat, etorri zen jende zaharra lan egin zuena generazio eta zen ambiente hona, oraindik ere negarrak eta inkredulitatea, baina jendea momentuz animoarekin eta buelta ematen diogun. Eta orain zer egitea pentsatu duzue, mobilizazioaren bat daukazue begibistan? Bai, ideia eta asko daude, eta guztiak burutzen diren, momentuz bihar manifestazio bat daukagu, golemenetatik irtengo da, 12etan, eta parlamenturaino, eta gero guberriko asteak ez dakit nola igoliko ditugun, egongo dugun ekintzaren bat edo zerbait, eta gero espero dugu urtarrilaren hasieran edo erdikaldean kontutan hartu ez dela gure arazoa da partikularki, baina azkenean ondorioz Nafar industria sektoreko arazoa da ere, eta ondorioz ere Nafar gizarte guztiaren arazoa. Eta modua dagoen horren aldean mobilizazio handi bat egin Nafarroako industria sektorearen egoera salatzeko eta aldarrikatzeko. Hemendik gonbidapena luzatzen dugu, jendea animatzen den manifestaziora joatera, eta zuekin elkarlanean aritzea, enpresa ez izteko, fabrika. Behar dugu, eta jendea animatzen den, bihar 12etan golemenetatik, ambiente ona egiten dugun, eta ez daukagu besterik gure arazoa eta gure egoera gizarteratu eta aurrera egin. Eta azkenean nola uste duzu bukatuko dela kontua? Ni esperantza dukat, bide batez edo besteaz, bukaera ona izatea guzti hau beharrezkoa da, bestela kolpe izugarria da. Hiru arlo horietan, kolpe izugarria eta honek izan behar du, edo nola izan behar du
bukaera ora, bestela. Bueno, Sergio, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta egoera inongi azaltzeagatik eta ea zer moduz bukatzen duen kontua, espero dugu azkenean existea eskirotzeko fabrika. Bai, horretan ibiliko gara eta lortuko dugu, a ber. Ondo segi, eta animo. Bale, mila esker. Ikus dezagun gaurko eta asteburuko eguraldia. Gaur, ostirala, giroa hotza eta umela izango da. Temperatura maksimoak 8-12 gradu artekoak izango dira eta ipar-mendebaldeko haizeak are gehiago mikaztuko du giroa. Lainotuta egongo da batez ere ipar partean eta tarteka euria egingo du. Goizean prezipitazioak hegoaldera ere iritsiko dira. Elurkota 1200 metro inguruan kokatuko da eta arratsaldean zertxobait igoko da. Larunbatean hodeitsu eta giro freskoa izango dugu. Litekena da euria lurraldearen ipar ekialdera mugatzea eta bertan tarteka euri langarra edo euri txikia egitea. Gainerako lekuetan ateri eutsiko dio. Kantauri isurialdean zerua lainotuta egongo da, behe hodeiekin, eta hegoaldean arratsaldean zertxobait saretuko du. Temperaturak apur bat gora egin badezake ere, giroa freskoa izango da, batez ere barnealdean. Igande goizean, kantauri isurialdean zerua lainotuta egongo da, eta han-hemenka euri zarrastaren bat egin dezake, gauza gutxi. Hegoaldean berriz ateri eta hodeitza zertxobait saretu daiteke. Arratsaldean, ordea, fronte hotz bat iritsiko da eta euria ugaritu eta iparraldetik hegoaldera zapalduko da gaualderako. Haizea bizi ibiliko da goizean mehandebaldetik eta arratsaldean ipar mendebaldetik. Temperatura graduren bat igo daiteke. Kaixo, lehen aipatugun bezala orain Garazirekin gaude. Kaixo, Garazi, zer moduz? Kaixo, arratsaldean eskerrik asko, ongi. Bueno, Atortxurrok jaialdia orkestera zatoz, 29. edizioa, eta Tarrabian ospatuko den azkenekoa, ez da? Hori da, ja agur fasean sartu da Atortxu, eta orduan, azken prestaketekin gabiltza, eta gogotsu, nostalgia eta tristura puntu batekin, baina egia da ere gogo handia dugula agur handi hau ongi ospatzeko. 29. edizioa, ez da gutxi, eta noiz hasi zen Atortxu jaialdia? Denboran atzera egin behar dugu dexente, 1989an hasi zelako, asko oso gaztetxo edo oso ume harrapatu gintuen Atortxurroken hasiera, eta horrek esan nahi du 29. edizio honekin 25 urteko ibilbidea hitz egiten ari garela, eta 30. edizioak 26 urteko ibilbidea islatuko duela, eta uste dugu ere horrek baduela balioan jartzekoa, auzolanean eraikitzen den egitasmo batek hainbesteko urte izatea, ez delako lan makala egia esan. Eta noren ekimena izan zen hau? Atortxurrok lagun artean sortutako egitasmo bat izan zen, Euskal Herrian eta Nafarroan askotan horrela sortzen dira ideiariko berenak, pote baten bueltan, gezurra badirudi ere, baina bazen lagun talde bat, apurtxo bat musikazaleak zirenak edo musika inguruan ibiltzen zirenak, baina baita ere gertu edo haien azaletan errepresioa eta bizi zutena, eta senideren bat espetxean zutena edo lagunen bat, eta pixka bat bi elementu horiek uztartuz, beraien zaletasunak eta Iruñerrian eskaintza kultural bat mahaigaineratzeko asmoz, baina baita ere elkartasun egitasmo bat antolatzeko asmoz, hola lagun artean sortu zen egitasmo bat da, eta gero jende asko eta asko batu garena. Eta nolakoak izan ziren lehenengo Atortxurrok horiek? Egia da, nik ezin dizudala lehen pertsonan kontatu, ordurako umetxo bat nintzelako, baina egia da Atortxurrokek egin duela goranzko eta edatze eta handitze garapen bat, ez? Berriozarren bertan hasi zen frontoian, eta ostean hainbat herri eta kokaleku ezagutu ostean Iruñerrian, Atarrabiaraino iritsi zen kokatzera, eta hor esan dezakegu
kenduta 10. eta 20. beste dimensio batekoak izan zirela, neguko atortxuk gutxinaka dimensio handi bat hartu zuela, baina frontoi bat hasi zena, orain bi hilerriren artean kokatuta dagoen jaialdia da. Eta jendeak oroitzapen onarekin gogoratzen ditu, lehenengo edizioa esaterako abenduaren 25 batean izan zen, ez da egun erreza, gauza bat antolatzeko, baina onaino iritsi baldin bagera ongi atera zenaren seinale da. Eta antolakuntzaren aldetik berdina jarraitzen du izaten? Badago garaian, lehen ediziotik lanean dagoen jendea, baina noski urte asko pasa dira eta atortxuk ere jakin du errelebo hori bermatzen eta auzolana edatzen, orduan kidego berria batu gara, batzuk, akaso jada urtetxo batzuk ere egin da ibilbidean, eta beste batzuk ibilbide motzagoa egin dugu, baina badago hasieratik oraindik moikano zar batzuk ordena dena ematen. Eta harreraren aldetik nolako bilakaera izan du? Harreraren aldetik? Bai, jendearen harrera. Egia da urteak desberdinak izaten direla, baina egia da bai goranzko joera bat izan duela atortxuk eta gaur egun milaka pertsona batzen dituen jaialdia dela, horrek esan nahi du harrera oso positiboa dela, Iruña herrian kokatzen den jaialdia da, baina egia da Euskal Herri osoan sona duen musika jaialdia dela, desberdina den jaialdi bat dela gainera, balio propio batzuk dituena, presokiko elkartasuna erdigunean duena eta auzolanean egiten dena. Orduan ikuste dut Iruña herrian eta Nafarroaz gain, gaur egun Euskal Herriko mapan kokatuta dagoen jaialdi bat dela, eta gainera musika taldeekin dugun harreman horren isla ere bada, estatu mailan ere musikarien partetik gure harrera, tratua eta zaintzagatik ere pixka bat fama ona edo behintzat jatorraren itxura ere baduela atortxu eta horrek ere kokatzen gaituela zentzu batean jaialdien mapan. Eta nola jartzen zarete kontaktuan taldeekin eta nola aukeratzen dituzuen nortzuk joango diren ze ediziotan? Egia da ez dela batere ariketa erresa, baina horren ardura bereziki lantalde batek dauka. Apur bat, bai arduratzen dena noski harreman horiek egiteaz, baina baita ere kartelaren ezaugarritzea pentsatzean urtean zehar biltzen dira, eta, atortxu bat amaitu eta bestean pentsatzen hastea tokatzen da askotan, nahiz eta neguan izan, eta urtebete falta izan, taldeek ere beraien agendak dituztelako, eta, Euskal Herri txikia da, baina kontzertu asko daude. Orduan, beraiek hasten dira lanean, proposamen batzuk egiten dituzte, saiatzen dira ere, genero musikalari dagokionez ere aniztasuna bermatzea, holtza gainean egongo diren gorputzei arreta jartzen ere bai, eta horren ostean dator benetako lana dela telefonoa hartu, beraiekin bildu, eta horren ostean egia da lan zaila dela, askotan ez delako egingarria, edo agende arazoak markatzen dituzte, edo dana dalakoa, eta orduan, gero kartelean ikusten dugunaren atzean, hausnarketa eta lan handia dago, eta gero emaitza, azkenean lan horren bilakaera da. Baina, egia da, urtean zehar, lan taldetxo majo bat dagoela, pixka bat lan konkretu horri erantzuten. Eta saiatzen dira, igual ez errepikatzen taldeak urtez urte. Bai, egia da, seinale hona dela da, talde batzuk errepikatu nahi izatea atortxun, holtza atsegina dalako musikarientzako ere bai, baina urte batetik bestera, negu batetik bestera, puxkat berritasun elementuak izaten saiatzen gara beti, eta bai, aniztasun hori izatea ere urtetik urtera, ez? Bestela, pixka bat errepikakorra izatearen sensazio hori suertatu daiteke eta horiek egiten ere saiatzen dira. Eta egituraren aldetik beti izan da larun batean, arratsaldez, eta gauez, beti izan da horrela? Eguna aldakorra da urten, abenduaren 28a egokitu da, eta inusienten egunarekin bat egingo du, baina lasai jendeari lasai egoteko esango diogu, ez dugu halako trampa handiegirik egin behar edo joko zikinik, baina aldatu egiten da urtearen arabera, beti Gabonen bueltan izaten da, baina abenduan edo urtarrilean ere izan da.
jaialdia. Duela edizio batzuk aurreratu egin zen, ezta? Ze larunbata tokatzen zen Hori da, bai. Gabonekin. Bai, Gabon datak hor beti denon agendak mugitzen dituzte eta tortxurena noski baita ere, baina beti saiatzen gara, jendearentzat egokiena izan daitekeen une hori topatzen. Eta gero, atortxurroken garrantzitsua den beste gauza bat dira voluntarioak. Eta nola doa aurtengo bilketa edo? Bai, egia da, auzolana ariketa erreldoia dela, hori balioan jartzeko zerbait dela, baina noski ere, bere zailtasun handiak dituela. Jendeak ere ideia bat egiteko, urtean zehar 15 lantalde baldin bagaude lanean, ia 80 pertsona, 80-90 pertsonari buruz hitz egiten ari gara, egunean bertan 300 bat arduradun daude eta 600 bat txanda. Horrek esan nahi du, 1000 pertsonatik gertu ez daudela parrandan momentu horretan, baizik eta haien aletxoa jartzen, eta gero akaso parranda ere botako dutela, noski baietz. Baina, kopuru handi bat ez hitz egiten ari gara, horrek esfortzua eskatzen du aurrez, txanda pilo bat lotu behar direlako, gauza pilo baterako, ongi goaz, baina beti bezala azken momenturako oraindik ere badaude txanda batzuk betetzeko, orduan ere aprobetxatzea para dau, inork oraindik txandarik hartu ez badu, benetan merezi duen esperientzia dela, atortxu barrutik ere ezagutzea, parrandarako tartea beti dagoela, baina txanda bat egiten baldin baduzu ere, parrandak beste kutsu bat hartzen duela, eta gainera, denok eman behar dugulako zerbait, atortxu jaialdia handia dalako, eta beraz aprobetxatzen dut ere deitxo hori egiteko, txanda@atortxurrock.eus, eta e-mail bat idatzi, eta ziur oraindik tokitxo bat egiteko kapazak izango garela, beti delako ongietorria lanerako prestagon jendea. Eta txandak normalean izaten dira barran, ezta? Eta sarreretan, eta bietan dago oraindik lekua. Bai, egia da, akaso horrek ere askorako eman dezake, beti ikusgarrienak diren txandak jartzen ditugulako lehen lerroan. Azkenean, gu kontzertu bat ikusten dugunean, barra edo estenatokiko eta antipanikoko jendea da ikusten duguna, baina jaialdi batek txanda asko ditu eta guztiak dira garrantzitsuak, sukaldekoak, segurtasunekoak, zer esanik ez abenduan hotza egiten duenez, kalean zaintzen ibiltzen diren pertsona horiek, urrengo eguneko garbiketa, inork ez duela hortan pentsatzen akaso beste gauza batzutan dabilelako, tartean akaso lo egiten, orduan, baina, jaialdiak baditu mila kalan, eta oraindik tokia dago guztietan esango nuke, egia da, azken ordukoak izaten direla, berantiarrenak izaten direla zaienak lotzen, baina, beti lortzen dugu, beraz ez gaudela harrituta zentzu horretan. Oraindik geratzen da aste bat. Hori da, oraindik badugu jendeari petardada emateko tartea, emango dugu, norbaitek jasoko du bere lagunen baten mezua zalantzarik gabe, baina, animatzea ere, esperientzia bikaina delako eta gainera iruditzen zaigulako horrela antolatzen diren, auzolanean antolatzen diren egitasmoek bestelako balio erantsi bat daukatela eta horri eutsi egin behar zaiola. Eta, neguko edizioa ari gara, baina ere 5 urtero udako edizioa daukago, ezta? Bai, hori da, 10garrena izan zen, 20garrena ere ospatu genuen, eta datorren urtean, uztailaren 24-tik 27-ra, 30garren urte hurrena izango dugu, urte hurren borobila, eta guretzat gainera garrantzia bikoitza duena, azken edizioa delako, orduan nik uste dut ertz guztietatik hartzen duela garrantzia berezi bat lakuntzakoak. Ez zergatik erabaki zena, ezakit 3 egun dira, ez? Ostegun, ostial, larunbat eta igande, aurten 4 egun izango dira, beraz, haundira jokatu nahi dugu. Nik uste dut erabaki horren atzean egongo dira ere arrazoi teknikoak, baina egia da, azkenak izateak baduela dena emateko gogo berezi bat, eta orduan, nik uste dut, korda emango baliguten, 5garren egunera ere iritsiko ginetekela, baina ez da oso egingarria, eta lauko apustua egin zen. Jendeak ahalik eta gehien disfrutatu ahal izateko, eta ahalik eta eskaintza anitz eta txukunena egin ahal izateko. Gainera, azkenekoa, egitura aldatu behar izan zen, COVID-aren ondorioz, ezta? Bai. Orain gogo gehiagorekin hartuko dugu. Hori da, nik uste dut denok gaudela, pasa dira urtetxo batzuk, baina jaialdietan moldaketa batzuk
bizi izana, egia da COVID-arengatik bertan bera gelitutako edizio bat izan zela, ostean ere online jaialdia, esango dugu edo edizioa egin genuela, ostera normaltasuna itzuli zen, 26. ere udako edizio berezi bat izan zen baina Atarrabian, eta orduan nik uste dut horrek ere sortzen duela, ez? Egongo da jende bat 20. egon zena lakuntzan, eta bizi izan zuena zer zen, eta berriz bizi nahi duena, eta egongo da besteren bat, akaso edizio edo zerbait berria probatu nahi duena, eta nik uste dut bi elementu horiek gure alde jokatuko dutela zentzu horretan, eta nik uste dut badagoela irrika eta espero handi bat lakuntzakoa ia zer izango ote den. Eta gero, helburuei dagokionez, helburu nagusia argi dago, baina gero edizio bakoitzean helburu zehatzagoak jartzen dituzuen. Bai, egia da, noski, Atortxurrok jaiotzen dela preso politikoei eta haien senide eta lagunei elkartasuna, elkartasun politikoa, elkartasun ekonomikoa, dispertsioaren zama horren zama ekonomiko gehigarri hori arintzeko asmoz sortzen dela Atortxurrok, baina bere horretan titular bezala esan dezakegu elkartasun jaialdi bat dela, eta egia da, dispertsioaren elementuak bai hartu duela momentu batzuetan, une politikoak ere ala eskatuta, garrantzia berezi bat edo erdigunea, ez? Eta, Atortxurrokek ere jakin izan du, unean uneko eta testu inguru politikoaren inguruan ere moldatzen, bere diskursoa, argi izan da, helburu orokorra zein denez, eta dela elkartasun olatu hori musika bidez astintzea. Eta 2025an azkeneko edizioa izango da, pena ematen du, baina ere berri ona da, ez da? Bai, hori da, guk agur esango dugu, ulertzen dugulako ziklo baten amaiera datorrela, tartean, eta pisu bereziarekin testuinguru politikoa aldatu delako, dispertsioaren amaiera hitz egin dezakegulako azkenean, eta hori berri pozgarria da, eta mugimendu sozialen eta presio sozialaren emaitza edo denon lorpena da. Beraz, zentzu horretan agur bat izango da, nostalgiatik edukiko du, baina ospakizunetik ere bai. Atortxurrokek ulertzen du bere zikloa amaitu egin dela, baina beharrak ez direla amaitu, beraz zentzu horretan jarraitu beharko dela, ez? Azken koska hori egingarri bihurtu dadin, bestelako beharrak daudenez orain, bestelako tresnekin erantzuteko momentua dela ulertzen dugu, beraz Atortxuk zikloa ixten du, baina horrek ez du esan nahi, inorretxera doanik, lanean jarraituko dugu, eta pixka bat mezu hori elikatzeko helburua ere izango du lakuntzak alde batetik, noski agur esateko unea izango da, baina baita ere eskerrik asko esatekoa, Atortxurrokek urte hauetan zehar jende asko eta askori eman behar dizkiolako eskerrak, eta herri askori ere bai, orduan horretarako parada hartuko dugu, baina guretzat ere garrantzitsua izango da jarraitzea mahai gaineratzen elkartasunaren, preso politikokeko elkartasunaren, etxeratzearen mezu hori, eta beraz, baita ere sortzea alde batetik, bultzada berri bat behar eta testu inguru berri horietan lanean jarraitzeko, hau da, inorrez dugu etxera bidali nahi, justu kontrakoa, aurrera egiten jarraitzea nahi dugu. Eta alde batetik eta beste aldetik ere bai, bagia da Atarrabian edo neguko edizio batean, ia 1000 pertsonako txanden eta, ia 1000 pertsonako kopuruaz hitz egiten ari garela lanari dagokionean, lakuntzaia da, hori bider sei gutxienean. Orduan guretzako ere izango da garrantzitsua, auzolanaren balioa mahai gaineratzea, ospakizun hori auzolanean ospatzeko, eta bereziki txanda asko beharko ditugulako, beraz jendeari ere esango diogu, erosi dezala bonoa, gorde dezala agendan etortzeko, baina baita ere hasi dadila pentsatzen, zein txanda nahiago duen edo zein ez, edo zenbatetan emango duen izena, zelan handia egongo da, eta guretzako lan hori egiteak ere badu balio politiko bat, eta hori da gero pixka bat kutsatze sensazioa lortu nahiko genukena, ez? Mundu guztia itzultzea bere etxera, asebeteta, pila kargatuta, eta gero auzolanean gauza asko posible direnez, eta edo zer denez posible, pixka bat gogo edo grin horiek ere berriz piztuta itzultzea jendea etxera, gustatuko litzaiguke ere lakuntzan.
Eta bi edizio hauek azkenak izan da, zerbait berezia prestatu duzue? Bueno, sorpresarako tartea ere utzi nahiko genuke noski baietz, baina egia da, bueno, oreka bat bilatu nahi izan dugula, ez? Atortxu da, eta esentzia horri eutsi nahi diogu, baina noski beti sorpresarako tarteak utziko ditugula, eta nik uste dut, bueno, jendeari gonbidatuko diogu edizioetara etortzea, baina bereziki nik uste dut sentimendu positiboak eta irrika horiek piztera joteko asmoarekin gatozela azkeneko edizio horietan. Eta, bueno, kartela lakuntzakoa ez da oraindik atera, baina Tarrabeiakoa bai. Zer talde izango ditugu? Bai, hori da, Laister, datorren asteburuan Oltza gainean ikusiko ditugunak, eta txuletak harriarnik ere, 17 talde izango ditugu Oltza gainean, eta ez nuke inor kanpoan utzi nahi, baina, bueno, badugu TOC, badugu Sofocaos, Lehendakariz Muertos, Uniat Alavesa, Arenesei, Euskal Herritik kanpo, Korp, Les Testarudes eta Robastesa datoz, klasiko bat, Zutagar, Atortxurrokeko 11 edizioetan egon dena, beste talde batzuekin bezala, Iruña Herritiko Joan Salsa, Poteke, badator ere bai, TOC, DJ Reimi eta Mare Behiak Sound, Sune, ETS eta Ipar Euskal Herritik Maskak ere taldea etorriko zaigu. Orduan, bueno, 17 talde izango ditugu 3 oltza gainean, atorra oltza, eta etxera karpa hundian, eta karpa txikiagoan, ze zintzaio txikia deitu nik uste honezkero, auzolana oltza gainean beste hainbeste ikusiko ditugu, eta beraz, bueno, dena prest dago, musikariak ere gogotsu, eta azkeneko mezuekin, eta azkeneko detaileak lotzen, baina nik uste dut kartel txukuna gelditu egin dela, eta gustu guztietarako adina. Bueno, bete-betea, beti bezala, eta ja dena prest egongo da. Eta, bueno, falta diren txanda horiek ea betetzen diren. Hori da. Eta, bueno, Garazia bukatzeko, zer da edizio honetaz espero duzuna? Niri gustatuko litzaidake alde batetik jendeak gehiagorako tartearekin ateratzea, oraindik lakuntzako edizioa begibistan izango dugula, baina pixka bat bai denok ateratzea alde batetik, parranda polit bat egin izanaren sensazioarekin noski, baina ziklo berri baterako perspektibarekin. Hau da, barneratuta atortxuk egin duen guztia, eta hori balioan jarriz, baina bereziki aurrera begirako indar berritze sensazio horrekin ere ateratzea txanda bat bi edo aurtengo edizioan soilik musika kontzertuak ikustera etorri dena ere, ateratzea aurrera begirako prisma horrekin bai. Primeran, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer modu joaten diren, gelditzen diren bi edizio hauek. Eskerrik asko. Zuri, agur. Orain parlamentuko galderekin utziko zaituztegu bukatzeko. 2024ko Foru Parlamentuko egoerari buruzko eztabaidatutako 29 ebazpen proposamenetik 11 onartu ditu parlamentuak, eta honen ingurukoak izango dira aste honetako galderak. Gure partetik hau izan da dena, Eguberri oso onak pasa. Agur! Ja duela hilabete bat egin genuen Nafarroako egoeraren eztabaida, eta eztabaida horretan Euskal Herria Bilduk egiten duen balorazio orokor bat izango zen Nafarroa ez dela irla bat, eta munduan eta Europan eta Estatu Espainolean gertatzen diren gauzak dituztela ondorio batzuk Nafarroan, eta hori ere ikusi zen nolako diskurtso xenofoboak eta arrazistak egon ziren hemen parlamentu honetan. Hala ere, guretzat oso balorazio positiboa izan dezake horrelako eztabaidek, baina kontuan izan behar dugu, aldez aurretik bagenekiela zein izango zen gutxi gora bera alderdi bakoitzaren posizioa, eta baita ere guk ondorioztatzen dugu gobernuak, Nafarroako gobernuak behar duela pixka bat anbizio gehiago. Nola baita esateko ados geunden, haiek esaten zuten Orokorrean ongi ikusten ditugu halako eztabaidak, noizean behin egin behar direla, pentsatzen dugu jakiteko nondik gatozen, non gauden eta nora jo nahi dugun
eta urtean behin egiten direlako eztabaidak eta horrexegatik orokorrean ongi baloratzen dugu. Iaz zen egin, gogoratu behar dugu maiatzean ospatu zirela hauteskundeak, abuztuaren bai bukaeran egin zen gobernu berria, eta prozesu guztia atzeratu egin zen, ez da normalean azaroan egiten direlako eztabaidak, eta horrexegatik iaz ezinezkoa izan zen beste motako gauza batzuk bezala, adibidez jartzearren, hor dugu ere aurrekontuak, aurtengo otsailak onartu ziren, beraz, esan nahi dut, dena atzeratu egin zela, hauteskundeak, gobernuaren prozesua, eta beste motako gauzak ere bai, ezta, eta horrexegatik ez zen ospatu iaz halako eztabaidarik. Dena den argi ikusi zen eztabaida horretan, bi erabat ezberdinak ikuspegiak, hemen parlamentuan, Nafarroako egoerari buruz, alde batetik eskuinekoa, dena gaizki dagoela ikusten dute, dena gaizki, erabat gaizki, eta gero beste aldetik ere, gobernuaren barruan gaudon taldeok, beste motako ikuspegia dugu, ezta. Gehi, kasu honetan bildu. Batzutan nabardurekin, noski, logikoa denez, baina orokorrean balorazio positiboa egiten dugu, eta bereziki egonkortasuna azpimarratuz, ez da duela 10 urte beste motako gobernua, aldaketaren gobernua deitutakoa osatu zen, eta horren geroztik beste motako politika publikoak eramaten ari dira aurrera, eta horrezatik bereziki azpimarratu genuen talde ezberdinetatik egonkortasuna. Kudeatu, baizik eta ambizioz jokatu behar du, eta gaur egungo erronkei irtenbide serio eta eraginkor bat eman. Ez dakit nora begiratu kamerari, zuri? Erosoen zaizuna. Vale. Hona baduzu bi hori. Vale. Ados. Zein izan dira zuen ustez onartutako 11 ebazpen proposamenen aurrera pausu nabarmenenak? Nafarroako egoeraren eztabaida horretan atera ziren ebazpen horietatik asko azpimarratu ditzazkegu, baina guk Euskal Herria Bilduren proposamenak nabarmenduko ditugu. Eta gure aldetik 5 proposamenetatik 2 atera ziren, lehenengo horietako bat izan zen gobernantza ereduari dagokionez, eta gobernuari eskatu genion, gobernantza eredu bat, eredu feminista eta irekiago bat izatea, eta batez ere eragileen eta herriekin kontutan hartzen duena. Nolabait esateko gure marka bada gobernantza eredua garrantzia duela, eta askotan moduetan jarri behar diogula larria edo atentzioa. Eta bestalde, Nafarroak duen erronka batzuei egin nahi genion hinkapiez, nolabait esateko. Eta horretan erreparatu genion despoblazio legeari, hau izan behar zela batez ere Udal Federazioarekin eta herriekin amankomunean, Pirineotako egoerari, lurralde etxebizitzaren egoerari erreparatu bartziola, batez ere merkatu tentsionatu horietatik kanpo gelditu diren zonalde horietan, eta belaunaldiaren errelebo bat planifikatu behar dela eta diseinatu behar dela. Hori baino gehiago, agian azpimarratuko nuke 9 ebazpen ezberdinak aurkeztu zirela, horietatik 11 onartu izan ziren eta beste 18 bazterturik, ezta. Eta esan behar dugu arlo ezberdinetakoak zirela, onartutakoak eta bazterturik ere bai. Eta gainera alderdi ezberdinak aurkeztutakoak batzutan eskuinetik leporatzen digute bakarrik aurkeztutakoa onartzen dugula, eta kasu honetan ikusi zen, argi eta garbi ikusi zen, beraien batzuk ere onartu zirela. Azpimarratu behar dugu ere, edo gogoratu behar dugu, ebazpenak ez direla lotesleak, baizik eta markatzen duten handi batean irizpide politikoak, asmoak, eta garrantzitsua dira ere, baina ez dira lotesleak. Eta azpimarratu nahiko nuke ere, gure aldetik, talde ezberdinekin, bereziki alderdi sozialistarekin eta Kontigo Zurekin taldearekin,
batzuk aurkeztu genituela, eta gero gure aldetik 3, geroa bai bezala 3 aurkeztu genituen, horietatik 2 onartuak izan ziren, bata izan zen osasungintzari buruz, eta bigarrena trantsizio ekologikoari buruzkoa. Ongi dakigunez, osasuna hiritarron kezka handienetako bat da, eta horregatik aurkeztu genuen horren inguruan gure ebazpen bat. Hain zuzen ere puntu ezberdinak zituen, baina bereziki lortu nahi genuen halako hitzarmen sozial bat horren inguruan beste motako osasuna eduki ahal izateko. Eta gero trantsizio ekologikoari buruz zer esan, gogoratu behar dugu zer gertatu zen duela hilabeteskat Valentzian, danarekin, txikizioak non nahi, eta gainera zoritxarrez 200 baino gehiago lagun hilak suertatu ziren, ezta. Orduan, hori izan zen aldaketa klimatikoaren adierazpenik tragikoana, eta horregatik behin eta berriro horri buruz hitz egin behar dugu, eta neurriak hartu behar ditugu hori aldatzeko. Baina esan dudan bezala ez dira lotesleak, ebazpenak ez dira lotesleak, eta horren inguruan bai lan egiten ari gara legez berdinak alde batetik osasun lege berria, eta industria lege berria ere bai, eta tartean ere sartu dugu trantsizio energetikorako agentzia. Guretzat eztabaida, esan bezala, genekien ez, gutxi gorabehera aurreratu genezakeen zer esan behar zuen alderdi bakoitzak, mahai gainean jarri behar dugu, Vox alderdiak dituen tonoak eta diskurtsoak horiek onartezinak direlako, gainera euskara adibidez gutxietsi egin zuen, eta gu horren kontra, modu ironiko batean atera ginen. Gero irakurri nuen Diario de Noticiasen kritika bat, eta Diario de Noticiasen kritika horrek esaten zuen, parlamentariok autokritika egin behar genuela politika egiteko modu horri. Eta egia da, arrazoia zuen editorial horrek, autokritika egin behar diogu konektatzeko, edo jendearen arazoak mahai gainean jartzeko, baina uste dut horren atzean ere dagoela beste autokritika bat egin behar duguna, eta da ezin dugula egin politika txio bat lortzeko, o komentario iraingarri bat lortzeko, edo graziosoena izateko, baizik eta onartu batzutan politika aspergarria dela, eta badaudela gai batzuk aspergarriak direla, eta behar dutela lana, ze gure lana ez da jendea divertitzea, baizik eta akordioetara iristea, arazo irten bidea bilatzea, eta asko hitz egitea akordatzeko, eta batzuetan hori aspergarria izan daiteke. Orduan, nik uste dute kritika bat egin behar dugula horretan ere, eta ezin dugula politikan bilatu estimulu konstante bat, eta nola Instagramen edo Twitterren ikus ditzazkegun gauza esanguratsuenak, baizik eta onartu, batzutan aspergarria dela, baina aspergarria izan behar dela akordioetara iristeko eta irtenbideak bilatzeko. Eta gero beste alde batetik gure balorazioa ere positiboa izan zen, ze ikusita zegoera dagoen mundu mailan eta Europa mailan ultraeskuinarekin, Nafarroan beste egoera bat dugula esan dezakegula, gu oso pozik gaude, ze 10 urte daramatzagu aurrekontuak onartzen, eta horrek esan nahi du eskuina badagoela beste toki batean, ez dituela egungo politikak zehazten, eta horrek esan nahi duela pertsonen eskubideak erdigunean jartzen ditugula eta bermatu egiten ditugula nolabait izateko bizi kalitatea, ez? Nabarmenduko nuke ere, baztertuta gelditu zen gure ebazpen bat. Hain zuzen ere, foru amejoramenduaren legearen ingurukoa zen, gogoratu behar dugu lege hori duela 40 urte onartu zela, eta oraindik ere, 42 urte pasa eta gero, oraindik ere badaude hor jasoak zeuden konpetentzia batzuk transferitu gabe. Beraz, Madrilek ez du bere lana egin, eta guk behin eta berriro aldarrikatzen ari gara transferentzia horiek. Gureak direlako, guri dagozkigu eta horrezagatik eskatzen genuen. Eta gure ebazpen horretan eskatzen genuen 2025 urtean
egutegi bat ezartzea, legealdi honetan kompetentzia horiek, egute horren barruan, kompetentzia horiek transferintzeko, pixkat ordenatzeko, ezta? Zoritxarrez, ezen aurrera atera Alderdi Sozialistak horren kontra bozkatu zuelako. Genekien zer egingo zuen eskuinaren aldetik, zoritxarrez ere UPN, erregionalismoaren domina beti zintzilikatuta eramaten dute, baina bozkatu garutenean zoritxarrez ez dute horren alde bozkatzen. Guk aste honetan mahai gainean jarri nahi dugu aurkeztutako mozio bat, plenoan eztabaidatu eta bozkatuko dena, badela etxebizitzaren inguruan. Nafarroako gobernua lan egiten ari da etxebizitzaren inguruan, baina bai uste dugu pixka bat ambiziosoagoak izan behar direla. Badago deklaratu dute merkatu tentsionatutako zonaldeak, baina badago egoera bat dela 5.000 biztanletik beherako udalerriek kanpoan gelditu dira. Eta orduan, honek ondorioztatzen da, badagoela egoera bat, non kanpoan gelditzen diren zonalde hauek. Eta orduan guk horri erreparatu nahi izan diogu, eta mozio horretan eskatzen dugu udal hauetarako plan bat egitea, hutsik dauden etxebizitzak detektatzea, finean udal askotan hori da gertatzen dena, etxebizitza hutsik daude, baina ezin dira oso zaila da rehabilitazioak eta egitea. Orduan, plan bat egitea etxebizitza hutsei dagokionez, udal hauetarako ere etxebizitza plan bat egitea zonalde tentsionatuekin amankomunean, eta azken finean Subinsarekin dauden hitzarmenak betetzea eta martxan jartzea. Bai, bi gauza bereziki datorren ostegunean, hemengo osoko bilkuran, parlamentuko osoko bilkuran, aurrera aterako dira beste behin ere, eta 10. izango da, alde batetik aurrekontuen legea, eta beste aldetik neurri fiskalen legea, ezta oso garrantzitsua dira, aipatu da egonkortasuna mantentzeko, beraz, behintzat beste urte batez izango ditugu bi lege horiek. Eta gero beste aldetik atzo, zoritxarrez jakin izan genuen BSH enpresak erabaki duela Eskirozen duen planta ixtea, eta hor dauden 360 langile kanporatzea. Eta gure aldetik adierazi nahi diegu langile guzti horiek gure elkartasuna une latz hauetan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.